Zirkular Hub ibiltaria sormena eta diseinu zirkularra irakasten dituen eskola ibiltaria da. Bertan, berrerabilpena eta birziklapena irakasteko lantegiak egiten ditugu. Eta gainera, diseinu zirkularreko zerbitzuak eskaintzen ditugu. Zirkular Hub ibiltariaren mugarriei dagokionez 2023 urtean 45 lantegi egin genituen ikasketa zentro desberdinetan eta mezua 1000 familia ingurura iritsi delakoan gaude. Macedonia Donostiako diseinu estudioa da. Eta bi ingeniariok osatzen dugu, Gorka Sánchez Urkia eta ni Ainhoa Garmendia Serran. Estudio bezala 3 zerbitzu eskaintzen ditugu. Alde batetik, sormena lantzeko lantegiak dinamizatzen ditugu, baita ere produktuen garapeneko lanketa egiten dugu, eta azkenik enpresentzako diseinu zirkularreko aholkularitza eskaintzen dugu. Macedonia Diseinu Estudioak 2021an hasi zuen bere ibilbidea eta denboraren poderioz indartzen joan da. 2023an sortu genuen Zirkular Hub ibiltaria proiektua. Gaur bi lantegi izango ditugu, plastikoen birziklapena eta ehungintza oihal berrerabileekin. Plastikoen birziklapenari dagokionez, injekzio makina prest daukagu, moldeak prest ditugu eta tapoiak birziklatuko ditugu. Amaierako emaitza plastikozko botoiak izango dira. Ehungintza lantegian kamiseta zaharrak berrerabili egingo ditugu. Horretarako, kamiseta zaharrak ari bihurtuko ditugu eta ondoren ehungailu bati esker oihal berri bat sortuko dugu. Eta azkenik, gure partaideek horri markatzaile bat sortuko dute. Sormena mugimenduan landu nahi dugu, laborategietatik kanpo eta komunitateko agente desberdinetara gerturatu konexioak sortzeko. Etor zaitezte Zirkular Hub ibiltaria!